6, 10 lan. Egitasmo hau edo proiektu hau bazela batetik, Hondarribiko sortzaile edo artistak elkartzea, saretzea, elkar ezagutzea, bertan harremanak sustatzea eta hor sortuko diren dinamikak, esango du aurrerantzean ze izango den. Horrekin batera nahi genuen eman herriko artistei ikusgarritasun bat, ez? Bisibilidade bat eman nahi genion. Asmo oso honen barruan ere bazegoen kanpora begirako ikusgarritasun hori izatea, ez? Eta orain aurkezten dugun erakusketa deialdi honek edo ematen dio edo betetzen dugu horrekin helburu hori, ez? Azaro bukaeran, azaroak 27tik 30era Bilbon izango da BIC Bilbao 2025 erakusketan, bertan izango dire herriko 5 artista. Oso garrantzitsua zan, artisten artean, herriko artisten artean loturak sortzea, baita ere herritarrei erakustea, herriko sortzaileak egite dituzten lanak, eta hirugarren puntua ere bai eta garrantzitsua zan saiatzea modu batean edo bestean herriko artisten lana, Hondarribitik kanpo erakustea. Poza handia da, lortzea, FIGen egotea eta horrela, zirkulo bat, ixtea, ez? Aukeratutako artistak, oraingo honetan izan dira, Sandra Cuesta, Aiartza Alonso, Naiara Goikoetxea, Julia Lasa eta gero nire lanak. Mundu osoko galeri tartean egongo garela, gure lanak erakusten, ez? Eta horrek esan nahi du, ere bai Hondarribiaren presentzia ez bakarrikan artistena, baizik eta herriarena ere bai izango dula garrantzi bat, ferian, ez? Nik uste dut orain dela asko ez dela holakorik gertatzen, herrian eta arte mailan, eta aukera polita dela. Ja hasierako, aukera hori izugarria izan zen niretzat, baina gainera kanpora atera ahal izatea, askoz hobeto. Claro, kontua da proiektuaren zati batean 3 lientzo handi egongo direla, bideoak eta bar, baina zati bat paper gainean daukat. Orduan aproposa izango da aurrera eramateko.